Kaixo, grabatzen ari nintzela uste nuen eta ez nintzen grabatzen ari, orduan sentitzen dut, baina egingo dut, erakutsiko dizuet nola egin dudan. Beraz, daukagun egoera da, egikari bat mugitzen ari dela, nik horrela irudikatu dut, eskubirantz mugitzen ari dela, eta marruskadura dela eta frenatzen ari da, azelerazio 0,5 metro segundu karratuko azelerazioarekin. Beraz, frenatzen duenez, minus ikurra jartzen diot. Hau irudia litzateke. Orduan galdetzen digute 8 metro egin ondoren zein izango den bere abiadura. Horretarako bi modu dauzkagu. Bata da egitea ekuazioan ordezkatu, hau da x berdin x0 eta guzti hori ordezkatzea 8 metro azelerazioa hasierako abiadura dela 5 metro segundu. Eta hortatik denbora ateratzea eta abiaduraren ekuaziora jutea eta bertan ordezkatzea, hori da modu bat, luzea, edo beste modu hau motzagoa dena, baina horretarako formulita hau ezagutu behar duzue. Bukaerako abiadura berbi, kenasirakoa berdin, bi aldiz azelerazioa bider desplazamendua, delta x. Hemendik abiadura kanporatzen baldin badegu, daukagu espresio hau. Hemen v0 ezagutzen dugu, azelerazioa ezagutzen dugu, eta delta x ezagutzen dugu. Beraz, bere balioak ordezkatuta, daukagu abiadura berdin, erro, 5 metro segundu berbi, gehi, bi bider azelerazioa negatiboa eta bere unitatekin, bider delta x 8 metro. Eragiketak egiten badituzue, gelditzen da erro, 25 metro karratu, segundu karratu, erroaren barruan, emaitza da 4,12 metro segunduko dela gure abiadura, bilatzen ari ginen abiadura. Da 8 metro egin ondoren, abiadura 5 metro segundukoa izatetik pasa da 4,12 metro segundukoa izatera. Hau litzateke A atala. B atalean, galdetzen digutena da, zenbat espazio egiten duen gelditu arte. Horretarako aplikatuko ditugu ekuazio ezberdinak. Hasteko ikusiko dugu zenbat denbora behar duen horretarako. Eta ikusten dugu ekuazio honetan bukaerako abiadura dela zirakoa gehi azelerazioa bider denbora. Hemen denbora bakantzen baldin badegu, daukagun adierazpena da t berdin v ken v0 zatia. Eta balio guzti hauek ezagutzen ditugunez, ordezkatzen ditugu eta emaitza da 10 segundu. Hau da, behar ditu 10 segundu gelditzeko. Baina oraindik ez dakigu ze espazio egin duen. Jakiteko ze espazio egin duen, behar deguna da mugimenduaren ekuazioa. Dela, hau orokorra. X berdin, x0, gehi v0t, gehi bat biren, a, t berbi. Hemen dena ezagutzen dugu. X0, 0 izango da. Hasierako abiadura, 5 metro segundu. Denbora hemen kalkulatu deguna. Azelerazioa hasieratikan ezagutzen genuena eta denbora. Unitate guztiekin ordezkatzen dugu, simplifikatzen dira, segundu hauekin, segundu karratu hauek simplifikatuko dira. Naizta hemen segundu jarri, berbitua dagoenez, hemen izango da segundu berbi. Horregaitik hemen adieraziret modu honetan. Eragiketak eginez, lortzen dugun emaitza da 25 metro. Hau da, 25 metro egin ditu, gelditu arte. Eta horretarako behar izan ditu 10 segundu. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi. Venga, beste bat arte.